Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Usue Martinez naiz, bide hezkuntzako irakaslea. Jakingo duzuen bezala, aste honetan mugikortasun astean murgilduta gaude. Eta horregaitik zeregin garrantzitsu batekin datorkizue. Eguneroko ibilbideak nola egiten ditugun aztertu nahi dugu, eta horretarako zuen laguntza behar dugu. Inkesta bat sortu dugu, eta zuek DBH-ko lehenengo mailako ikasleak ikerlariak izango zarete. Gaurkoan, zuen gurasoei edo tutore legalei galderatxo batzuk egitea proposatzen dizuegu. Lasai, oso erresa da, 5 minututan eginda izango duzue, eta bildutako datuak oso garrantzitsuak izango dira. Horiekin, infografia bat sortuko dugu. Hurrengo bideoan, inkesta nola egin behar den azaltzen dizuet. Ekin lanari eta gogoratu, beti mugikortasun seguruaren alde. Hasteko, Googleen Durangoko udala idatzi eta bilatzailean klik egingo dugu. Agertzen zaigun lehenengo estekan sartuko gara. Durangoko udalaren webgunean gaudela, mugikortasun seguruaren atarira joango gara. Horretarako, zerbitzuak jartzen duen tokian klik egingo dugu, eta orrialde honetan, behekaldean, eskumako aldean aurkituko dugu ataria. Ongi etorri Durangoko mugikortasun seguruaren web orrialdera. Gaurkoan, inkesta katarira joango gara. Hementxe aurkituko duzue gaur bete beharreko galdetegia. Kasu honetan, galdetegia euskeraz landuko dugu. Hala ere, zuen familian gaztelaniaz egiteko beharra baldin badaukazue, goian, eskumako aldean klik eginez, gaztelaniaz egiteko aukera izango duzue. Inkesta honen bidez, eguneroko ibilbideak nola egiten ditugun aztertu nahiko genuke. Horretarako, gure gurasoek edo tutore legalek egiten dituzten joan etorrien analizia egingo dugu. Galdetegian, 3 alderdi landuko dira. Lantokira iristeko egiten diren joan etorriak, 12 urtetik berakoei menpeko pertsonei edo 70 urtetik gorakoei laguntzeko egiten diren joan etorriak, eta etxeko edo eguneroko erosketak egiteko egiten ditugun joan etorriak. Lortutako datuekin infografia bat egingo dugu. Datuak bildutakoan, hementxe klik eginez kontsultatzeko aukera izango duzue. Hasi gaitezen galdetegiarekin. Lehenengo eta behin, galdetegia erantzungo duen pertsonaren adina jarriko dugu. Demagun, zure amak erantzungo duela. Gero, genero aukeratu, eta non bizi zareten zehaztu. Lehenengo galdera. Lanarekin lotutako joan etorriak egiten ditu zure amak? Demagun baietz erantzunten dugula. Non dago bere lantokia? Ikerlariak garenez, erantzun guztiak ahalik eta zehatzenak izaten saiatuko gara. Kasu honetan, kalea eta udalerria zehaztuz. Ze ordutan irteten da etxetik? Eta ze ordutan ailegatzen da lantokira? Atal honekin bukatzeko. Nola doa lanera? Demagun autoz goazela. Zergatik? Kontuan izan, hauek erantzun hipotetikoak direla. Zuk zure erantzunak izango dituzu. Atal honetako azken galdera. Aurkeztutako garraio guzti hauekin helmugara iritsiko bazina, horietako zeinek ordezkatuko luke zure ibilbidea autoz. Goazen laguntza ematetik eratorritako ibilbideak aztertzera. Egiten aldituzu joan etorriak zure ardurapean dagoen 12 urtetik berako, 70 urtetik gorako edo menpeko pertsona batekin? Baietz erantzunez gero, nor dago zure ardurapean? Eta zein da egiten duzun ibilbidearen arrazoia? Ezaiguzu mesedez zein den ibilbide horren helmuga. Eta bukatzeko, nola burutzen dira laguntzaren joan etorri horiek? Demagun oinez egiten ditugula. Ados, zergaitik aukeratu duzu aurreko erantzuna? Eskerrik asko, animo gutxi falta da eta. Goazen azken alderdia aztertzera. Erosketen ondoriozko joan etorriak azter ditzagun. Etxeko erosketak egiteko joan etorriak egiten dituzu? Aurrekoa baiezkoa baldin bada, adierazi mesedez non egiten dituzun, establezimenduaren izena, kalea eta udalerria. Ea, eta zer baliabidera biltzen dituzu produktuak etxera eramateko? Orain, ezaiguzu zergaitik aukeratu duzun aurreko galderaren erantzuna. Eta orain bai, listo! Mila esker zuen ekarpenagaitik, oso baliotsuak izango dira jasotako datuak. Ekin eta gogoratu, beti mugikortasun seguruaren alde.